sortzen da legea, ez da erabat berria, indarrean zegoen aurreko legea, momentu honetan indarrean dagoen legea loe da, eta orduan PP gobernurari iristen denean hartzen duen legea, hartzen ditu ebaluak eta desberdinetako badakizue sistema ebaluatu egiten dela, badaudela hor seguru asko entzun dezuela PISA, emanitzak eta horiek dira, urtero egiten dira kanpoko ebaluazio batzuk, eta hor ebaluatzen da pixka bat sistema, hezkuntza sistema nola dagoen. Emaitzak nola diran, hobetzen ari diran sistema, metodologia ona da, ebaluatzen da pixka bat modu orokorrean sistemaren kalitatea. Orduan, PP iristen dago gobernura eta begiratzen ditu emaitzarenak, konparatzen ditu Europako emaitzekin eta esaten dugu Espainia oso gaizkioa. Emaitzak oso txarra dira, alde batetik esperientzia maila, hau da, bikaintasun maila, zenbat ze ikasle kopurua dago emaitzak oso onak dituena eta mundiala dana, alde batetik ikusten da hori, kopuru hori oso txikia dela, eta begiratzen da ere zenbat ze ikasle kopurua uzten duen sistema oso goiz. Zenbat jende uzten du adina baino lehen, edo justo lehenengo DBH arte, derrigorrezko hezkuntza eta gero, zenbat jende uzten duen sistema. Orduan ikusten du, Europarekin konparatuta, kopurua oso altua da. Eta hori egia da, hori datuak hor daude eta hori errealitatea da. Zer gertatzen da, Euskal Herriko eta Nafarroa eta komunitate autonomoaren emaitzak ez dakate ezer ikusirik Espainiako beste komunitateen emaitzarekin. Gure komunitateen emaitzak, igual esperientzianen ez da inbeste negurtu, baina bai uste goiztiarra hori oso porcentaje txikia da, hau da, hemen goiko ikasketak, kopurua ikasleen kopurua goiko ikasketak bukatzen dituena oso altua da, unibertsitatera gehienak iristen dira, eta emaitzak orokorrean oso dira. Berez, lehenengo puntu horretan, gure errealitatea ez da islatzen lege honekin, porque lehenengo helburua dala emaitzak hobetzea eta lortzea hezkuntza sistema sendoago bat, hori ez da egia gure komunitatean. Gure komunitatean argi dagoena eta emaitzak hala diote, egiten duguna emaitza onak ematen ditu, hau da, zerbait ondo egiten ariko gara. Alde horretatik, guretzako ez da baliogarria, eta hori behin eta berriro entzun dugu eta esaten dugu eta jarratuko dugu esaten. Orduan, helburu emaitza hobetzeko bide horretan egiten du lege bat mundu guztia erentzat berdina izango dela. Argi dago denak ez garela berdinak eta komunitateen artean desberdintasun asko dagoela. Orduan, unifikatu nahi dute dena, ikasleko guztia, eta hortarako garatzen ditu hainbat puntu, edo sakonago hitz egingo dugu puntu horiei buruz nahi badezu. Orduan, helburu nagusia da lana begira, hala diote behintzat, legearen preambuluetan aurrela esan nahi dute, lan mundura begira, gu hemen gaudenok, galdera segitu amortako dugu, ze lana. Porque lana sortzen ez bada, sortuko ditugu ikaslea marabillosoa magnifikoa, baina lana ez badago eta nun egingo duten lana. Helburu horrekin, begiratzen dituzte soilik emaitzan, ez dute begiratzen komunitate desberdinetan egiten diran lan proiektuak, egiten diran garatzen diran kurrikulum propioak, hori ez da begiratzen, bakarrik begiratzen dira emaitzan. Alde horretatik, guk ikusten dugu, hezkuntza sistema bat ez da bakarrik emaitza honak izatea. Hori, bai, baina bidean beste gauza batzu batatu behar direla ere. Orduan, garatzeko modua, gero pizka bat, eta hori nahi duen lehenengo puntu honetan pizka bat komentatzea.